eta biak talde batek, ba, auzolanen inguruko ohar bat eman egizuelako, torren berri eman egizuelako. Udalak auzolanari lehentasuna eman nahi dio, herritarrekin batera herria hobetu. Horretarako, bere esku dauden baliabideak jartzeko konpromiso hartu du. Herri mailan egingo den lehendabiziko auzolan saioko data ere zehaztu da. Urriaren 12an izango da, bidegorria txukuntzeko. Auzolan honetan parte hartzeko gomita luzatu die herritar guztiei udalak. Auzolana aspaldiko eredua da Euskal Herrian herrigintzarako. Azkeneko urteetan, eredu ekonomikoak baztertuta izan du eta aldaketa sozioekonomikoa aldarrikatzen ari garen honetan, lanerako eredu aldaketa aldarrikatzen dugu eta auzolana berreskuratzeko asmoa gure egin dugu. Udal kudeaketarako ereduak zaharberritzera goaz. Horrek ez du esan nahi profesionalen lana ordezkatzera goazenik, ez da gutxiago ere. Herria herritarrekin lantzera goaz. Bestela egin ezingo genituzkeen hainbat egitasmo martxan jarriko ditugu auzolanaren bidez. Oiartzungo kasuan, auzolana herrigintzan aski ezaguna da, kirol eta kultura eragileen jardueretan esaterako. Eta udalean ere bai, jai batzordea, herribideen konponketa, Iturriozko helduentzako lokala, Altzibarko plazen txukunketa eta bar luze bat. Herria herritik eraikitzeko modu ezin hobea da auzolana. Gainera, Oiartzungo udalarentzako oinarrizkoa eta ezinbestekoa da herritarrek Oiartzun eraikitzen, hobetzen eta lantzen jarraitzeko parte hartzea. Parte hartze modurik zabalenean ulertzen du Oiartzungo udalak, bai proposamenak egiten, bai erabakiak hartzen eta baita horiek gauzatzen ere. Aurrerantzean, udalak auzolana herriaren kudeaketa ereduaren parte izatea nahi du, era ordenatuan eta iraunkorrean. Egun bizi dugu krisi ekonomikoa gainera, auzolanerako garai eta aukera egokia dela uste dugu. Izan ere, egoerak herritarren kontzientziak astindu ditu eta elkartasunaren eta lehenkidentzaren garrantzia begibistan utzi dugu. Udalak bultzaturiko lehendabiziko auzolanean, urriaren 12an, bidegorria txukunduko da. Arditxuriko meategiaren eta lehendabiziko tunelaren arteko zatia garbituko da. Ugaldetxeko eta Arditxuri arteko bidegorriaren distantziak markatuko dira kilometro erdiro. Bidegorriaren norabide aldatuko da. Jarriko da norabide berdina oinez eta bizikletantzako, bai alde bateka eta bai besteka, ba, inguruko bidegorriko, inguruko herriak duten bidegorriak bezala. Iturriozko gaitxe inguruan bidegorriko parke botanikoaren azalpena emateko panelak ere jarriko dira. Edozein herritarrek aportatu dezake auzolanean zerbait. Ez da ezertan profesionala edo aditua izan beharrik lan hauetariko bat egiteko. Bestalde, lan horiek guztiak egin ahal izateko bidegorria itxita egongo da goizean zehar. Eguna honela antolatu da. 8an elkartuko gara auzolanean erritzeko Arditxurin. Bi orduko auzolan saioa egingo da eta ondoren gosari eskainiko zaie bildutakoei. Gero, berriz auzolan saioa izango da eta bukatutakoan bazkarri izango da Ergoieko auzolan elkartean. Bide batez bai, elkarteri eskerrak eman dizkiogu, eurek ere auzolanari aportazioak egiten bai diote horrela. Udalak bere esku dituen baliabideak jarri ditu auzolanerako. Baliabide materialak, ekonomikoak, 2012ko aurrekontuan diru kopuruak jarri zen hortako, eta udaletxeko teknikariek egoera aztertu eta auzolana antolatu dute. Bide batez, jakitera eman nahi dugu gobernu taldea osatzen dugun zinobatzuok ere parte hartuko dugula auzolanean herritarrekin batera. Hau guztia ezinezkoa izango litzateke Oiartzunez, Oiartzuarrez osaturiko auzolan brigadarik gabe. Azkeneko urtean herritar asko hurbildu dira udaletxera auzolanean aritzeko prestutasuna adieraziz. Orain momentuaken brigadako kide batek herritar talde bat aurkezten gera Oiartzunez. Hemendik aurrera herrian sortu daitezkeen hainbat bete beharrean aurrean auzolana bultzatzeko gure aurreko gurasoak eta era naturalean antolatzen ziren herrien bideak, baserriak, lanak, edota bestelako beharrean aurrean elkartu eta lan egiteko. Kultura hori galtzen dago Oiartzunen, eta errekuperatu nahi dugu gure asmoa. Udaletxearekin batera, herri honek auzo-auzo dituen hainbat beharreri aurre egitea da. Gure ustetan, ekonomia sistema kapitalista honek, besteak beste, hainbat eragin zuzen edukitzen ari da, herritarren goan, eta horrek kezkatzen gaitu. Individualismoa gora egin duela nabarmendu da. Herritarron arteko harremana, txikitzen ari da urtez urtez.
auzokiden arteko harreman eta ezagutza krisia dago. Garai bateko giza balore asko galdu ditugu. Laguntasuna, elkartasuna, herri eta auzokiko baitasuna, atzetik datozen generazioarekiko errespetua eta transmisioa eta horrela abar luze bat. Inertzia honekin bukatu nahi dugu eta bizilagunen arteko harremana eta ezagutza berreskuratu. Garai batean bezala, beraz, gonbidapena zabal bat egin nahi diegu Oiartzungo bizilagun guztioi. Proiektu berri honetan parte hartzeko. Lanak auzo-auzoz antolatzen ari geran, herritar talde bat gaude eta laster egingo dira batzarrak idei guzti hauek partekatzeko. Oiartzungo auzo guztietan. Dena dugu lekuan lan filosofia honetan. Aitonak, amonak, guraso, gazte eta umeak guzteok animatzen ditugu. Bide honetan, urriak 12an egingo den lehen auzo lana aurkeztu nahi dugu. Arditurriko bide gorria txokuntzea goaz. Goizeko 8etan hasi tartean gozaria eta amaiera ordu batean aldera izango da. Ondoren, parte hartzaileak bazkaria izango dute doain Ergoingo auzoko auzokalte elkartea. Oiartzuak guztientzako irekia dago eta azaltzeko deialdia egin nahi dugu animatu. Auzolaneko proposamena 2012ko aurrekontuak lantzeko auzo batzarrean proposatu zuen udalak eta auzotarren begionez ikusi zuten. Hola, lehendabiziko saioa bide horretan indo da auzo batzarrenetan ateratzenako honen egoerari buruzko kezka. Udalaren asmoa urtean laua eta auzolan saioa antolatzea da. Herriko auzoak hobetzera bideratuak. Hortako auzo batzarretan jasotako proposamenekin egutegia prestatzen ari da udala. Era berean, udal eta herritarren brigada koordinatu egingo dira, elkarlanean aritzeko. Azkenik, urriaren 12a, Espainiako Armadaren eguna izanik, eta Espainiatik inposatutako festa izanik, eta Euskal Egutegi nazionala izateko aukerarik ez dugun bitartean, Espainiak ezarritako egutegiari intsumisioa adierazteko, eta Euskal Herria erekitzeko aldarrikapen polita izan daitekela, uste dugu auzolan saio hau. Bigarre saioa abenduan ikusten da. Egun hortan, auzoa txokuntzen hasiko da. Lehendabiziko saioa, Erjoinen ingo da.